Julen Badiola naiz, Bergarakua eta ontxe korrika nabil. 16 urtetxo, gazte-gaztia. Bai. Bueno, etxekuak eta lagunek ezagutzen eben Julen Badiola, baina nik ustotanok hau zabalik gehiatu ginen San Silvestre trailen, derrepente, mutiko gazte bat, saldu zanien helmugan, 3. lekuan, dan bateko emuteko etxien baino beto ez da uinun, ez da? Bai, bueno, niri beharritxu zoztan emaitza horre, ez neban espero emaitza hori, azkenian ez neban olako jendean kontra inoiz ibilitza, eta niretzat susteko hori izan zen. 6-7 kilometroko lasterketa dituzu guztukuen. Zatik distantzia hori? Ez dotin distantzia luzea horik, nire bizitzan beti bilinei 6-7 kilometro, ez dela ondiokan gaztienez eta luziek isa ingo jaten salto hori. Claro, distantzia horretan Bergarako San Silvestre trail aukerakoa zen, ez? Bai, hori da, gainera Bergaran izan da, bidia eta ondo saltzen eban, bertatik entrenamentuak eta bertan itxen ebalako. Hori bentaja bada, Bai. Etxekoen dako? Bai. Traila, pista eta krosa. 3 egiten dituzu, baina Julen erosuago, gustorago, lasaixau, nun egoten zara? Ni mendixan, onduen gaixen gustatzegatena da, pista eta krosakin konparota, aldapak eta gustatzegatelako gogortasun hori, eta hori, azkenian beste batzun kontra gaibiltzerako eta errezo baitzeko. Eta denboraldisa, disiplina horrein arabera antolatzen duzu? Bai, hori da. Lehenengo hasten naiz krosakin, indarra hartzeko, gero pasatzen naiz mendira, eta ero bukaeran pistan abixadi hartzeko, abiadura. Eta horreitanak importantiak dira, ez? Gero korrikalari solventia izateko? Bai, ni gustu danetik eukitzea indarra, abiadura, gero mendixan fuerte hiltzeko. Bergararra zaitugu, baina gaur etorri gara, Zumarra gara. Argi xagon gauz, zeatik ona, Julenek hemen entrenatzen dagoelako, astian behin. Nor da Santi Perez, Julen? Da, nire entrenadoria, hemen atletismoan hasi nahi zenetik berakin hasi nintzen, eta berak ipintzen duzten entrenamentuak, eta momentuan berakin nahi. Baina barikutan hemen entrenatzen duzu? Hori da, bakarrik normalian, beste egun batzutan betortzen ez, baina batez be, ostiralik. 16 urte eta 5 entreno. Bat Zumarragan, garbi geratu xaku, bestiak zeure kabuz, baina plangintza batekin ulertzen dut. Bai, hori da, bialtzen dozta normalian igandetan, eta ipintzen dozta ze entrenamentu daukaten, orduan bat ona etortzen izena eta beste laurak Bergaran, berak ipinitxakua. Zumarragako atletismo taldeko kide zara, ikusten dugu, zure zudaledan, importantia da talde bateko kide izatia? Bai, azkenian, entrenatzerako orduan eta jentiak entrenatzen dozu, beste laguntza eskaintzen dutzu, entrenatzerako orduan euren iritzi emanaz, eta gero entrenamentutan azkenian tokatzen baldin badia rodaje luziak, kilometro 10-12 edo eurekin itxeko aukeri daukat. Esperientzia partekatzeko, ez da? Hori da. Eta lagunak itxeko? Bai, azkenian jente berri saltzen dozu eta lagunak itxen dozu. Claro, entrenamenduetan lagunak, baina gero akaso lasterketetan kontrario. Hori, azkenian karreri etxerako momentuan bai, baina gero karreratik kanpo lagun moduan. 16 urte eta 5 entreno, aipatu dugu. Eraberian, askotan aldarrikatzen duzue, oso importantia dela entrenatzea bai, baina atxeden hartzia bai. Bai, hori da. Azkenian entrenamentuaz gain ondo deskansatzea, ondo loitxia eta garrantzitsua, azkenian hurrengo unean berriro entrenau biozu, eta ondo goteko hurrengo unerako deskantzua oso garrantzitsu. Eta jatorduak hori bezaintzen duzu, zer jan, nola jan, noiz jan? Bai, Ondikan gaztia zara hori, bai? Bai, etxian dagona jaten dut, eta gero saiatzen ez aldanian ondo jaten. Esan geike aitaren arrimuen hasi zinala zube korrika egiten, txikitatik? Bai, ikustenean aita karreretan eta ibiltze zala, eta ni juten nintzen umientzako karreretara eta guztuen jaten,
eta behin esan dutan, mendiko karreran bat edo bat zegoan, eta guztan gaten hortik aurrera atletismoan ezin. Garai batian futbolakin bateratu zeben atletismoa eta aukeratu zeben atletismoa. Eta hori ez da oso ohikua futbola tartian dauenean. Ze pasau zen, zatik atletismoa? Hain dela 2 urte hasi nintzen bixak korrikan eta futbolian, eta Euskadiko txapelketa bat hemen izana ondo gelditzu nintzen eta esperientzia politxa izan zen, eta hasi nintzen orduan serixo entrenatzen. Eta azkenean heldu zen momentu bat bixetako bat aukeratu behar nebana, eta niri gehiago gustatzen atletismoa eta futbola gain neban. Futbolian nolako jugalarisa zinen? Normal. Horban, erabakisa hona izan da. Bai. Munduko txapelketarako zelkatu gurako sekela, irakurri dut, Goienan egindako elkarrizketan. Ze bide egin behar dozu munduko txapelketara zelkatu alizateko, Julen? Lehenengo 2 modu ongo zian, izango zala Espainiako txapelketa bidarenez bata Ibizan, Euskadiko selezioakin selezionuta junbiako nintzen, eta bestetik dago beste bat Kanfranken ningo dana, eta Ibizan saiatu beko nintzen lehenengo klasifikatzen, eta Kanfranken aldiz lehenengo lauretan. Eta aurreikuspenetan sartzen da hori, posible da? Ondiokan ez dakit zeintzuk izango dian, ze ekainan izango da, ez dakit zeintzuk izango dian ere aurkarixak, baina asko gustoko bat. Oin arte inozun probetatik, zeinekin geratzen zara lortutako emaitzen gatik, zentzazioen gatik, zer berezisa dakolako? Igual Bergarako San Silvestre, azkenean herrixan itxiana oso berezisa izan zen, ezagunak eta lagunak eta ikusti ahal izan zoztelako. Traila, mendila azterketak gure baiaran pila bat dauz. Antzolako 8.000, Kaloniako igoera, Udalatx. Baina nik segame izkorri esaten baldin badotzut, zuk zer erantzuten dozazu? Desberdina. Azkenean ambientia eta oso desberdina da, mundu mailan dagoen karreraik garrantzitsuenetariko bat eta politxenetariko bat, eta gustauko jaten etorkizun batian itxi. Erronka edo amets moduan dakotzu? Bai, hori da. Eta xamurra dorsalak oso garesti egoten dira, Bai, horre dorsala tokatzi ez da erreza, jende asko apuntatzen data. Dena dela, baiarako beste lasterketetan badakotzu aukeria, igual xamurra hoa dalako esan gura dut. Bai, egixabe Aloñan eta Udalaitzen eta itxen den karreretan jarri dutela, gero ez da jende egixoa diela apuntatzen, baina errezitxua bada. Aitza aipatu dugu, etxekuak aipatu ditugu, adin txikikoa zaitugu eta ara eta ona probetan ibiltzeko entrenamenduetara, ze garrantzia dako etxekuen babesak, laguntziak, olakoa posible iteko? Bai, azkenean lagundu itxotzue, momentu txarrenetan hor dare, eta gero entrenatzera eta kartzen dutzue, karreretara eramaten dutzue, eta asko laguntzen da. Entrenamenduak 5 astian berriro aipatzen dut, eta ikasketak. Dana batera garrisa da, Julen? Bai, oingoz 5 entrenamentu itxotzen, ez da entrenamentua ordu batekoak edo izaten denez, bai. Baina entrenamentu ikastolatik gertatzen ezinean, denboria daukat entrenatzeko. Urtarril bukaeran gauz, otsaila hasieran, zer da urren epe motzera dakotzun erronka hori? Ontxe daukat ordizin Euskadiko txapelketia traiekua, eta nire helburua izango zen hor postuan bat lortzia Euskadiko selezioakin Ibizara joteko. Guadiadik eratuko gara, eskerrik asko eta sorte hon. Zuei.